Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, errukitatik duan jainko guzti izan zua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gantzala betiko bizitzara. Egin dezan otoitz, jainko alguzigun beti erekoa, zure ardurapean dituzu zenburrak, entzun bihotzunez zure herriaren otoitza, eta eman zure pakeak behin zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egitako epistolatik, senideok, jainkoa ez da zuzen gabean, ez du azten zuek egin duzuena, ez da haren izenarentzat agertu duzuen maitasuna ere. Lehen eta orain fededunei servizu eginez, eta nahi dugu zuetako bakoitzak ardura bera erakus dezala azkeneraino, zuen itxaropena bere betera ekartzeko. Ez zaiteztela nahi izan, baizik beren fedez eta iraupenez, hitzemandako ondarea iritsi duten antzeko. Jainkoak Abrahami agintzaria egin zionean, zin egiteko bera baino handiagorik ez zuelako, bere buruaz zin egin zuen esanez, bai, berenkapenez beteko zaitut, eta neurri gabe ugarituko. Horrela, itxaropenez iraunik, iritsi zuen Abrahamek agindu zitzaiona. Gizonek berak baino handiagoaz egiten dute zin, eta zina da haientzat eztabaidak bukatzen dituen azkenitza. Horra zergatik jainkoak, promesaren jabe direnei bere asmoa ezin aldatua dela adierazi nahirik zin egin zuen. Horrela, promesaren eta zinaren bidez, alda ezinezko bi gauza horietan ez baitezake jainkoak gezurrik esan, sentogarri indartsuena eman digu. Harengana jo dugunok eskenia zaigun itxaropen iritsi dezagun. Itxaropen hori dugu animaren aingura sendoa eta ziurra, santutegiaren barruraino sartua. Han sartu zen Jesus guretzako aurrelari bezala, Melkisedeken arabera apaiz egina. Jaunak esana. Erantzun salmoa, oroituko zaie jauna bere itunaz. Oroituko zaie jauna ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendetzarekin. Oroituko zaie jauna bere itunaz. Jaunak eginak handi maite dituzen guztientzat aztergarri. Oroituko zaie jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Markosen liburutik. Bazijoan Jesus larunbat batez gari soroetan barrena, eta ikasleak bide nabar galduak mozten hasi ziren. Farisearrek esan zioten, aizu, nolatan egiten dute larunbatez zilegi ez dena. Eta harek esan zien, ez alduzu inoiz irakurri Davidek egin zuena, bera eta bere gizonak beharraldian eta goserik gertatu ziren batean. Jangoikoaren etxean sartu baitzen, abiakar apaiz nagusi zela, eta apaizari ez beste inori jatea zilegi ez zaion eskaintzako ogiak jantzituen, eta gainera lagunei eman, eta esan zien gizonarentzat egina da larunbata, eta ez gizona larunbatarentzat. Beraz, gizonaren semea larunbataren nagusi ere bada. Jaunak esanak. Gaurkoan agertu zaigu beste askotan Jesusek
garai hartako jendeari, Parisiarren oso bereziki, eta horrekin batera ere guri ulertzera emanen zuen errealitate bat. Eta zan larun bata, edo larun batarekin esan genezake irudikatzen zituela arau guztiak, nola ulertu behar ditugun arauak. Alde batetik kontutan izan da, zein diran importantenak. Ze arau batzuk, izaten baitira, beste batzuk baino, garrantzi handiagoak. Danak ez daude maila berean, ez da gauza bera, gizaki guztiak maitatzea, eta danok maitatu behar ditugu, edo jangoikoa gauza guztiek gainetik jartzea, ez da edo gauza txiki bat eskuak garbitu behar zituztela jan aurretik esate baterako. Eta garai hartan arazo handi bat zeukaten. Legean oso itxatxita bezala zeuden eta norma txikienak ere kontsideratzen zituzten importantenak bezala xe. Eta Jesusek hori ulertzen eman nahi zien, danak ez ziren berdinak. Horregatik, larun batarekin halako fijazioa bezala zeukaten. Larun batez ezin zela lanik egin. Eta Jesusek ulertzen eman nahi zien, jangoikoak prezeptu hori jarri zuela gizakiari mesede egiteko. Gizakiak atseden hartzeko, gizakiari halako egun libre bat oparitzeko, eta ez beste esklabutza handiago bat lepoan ezartzeko. Hoixe da Jesusek ulertzen eman nahi diena. Eta haiek zeukaten mentalidadearekin, ez ere mentalidade legalista horrekin, larun bat bilakatzen zuten esklabutzarako errealidade bat bezala. Ezin zen ezer egin, eta ezin zen lagundu, ezin zen, eta azkenerako libertadea eta askatasuna, poza, sentitu beharrean, sentitzen zuten kasik opresioa bezala larun bataren aurrean. Eta Jesusek hori garbi utziten dien, ez zutela ongi entenditzen larun bata. Horregatik gaurkoan ere ejemplu bat jartzen dien, nola Daviden garaian, David erregearen garaian, bere soldadu eginita, gosetuta zeuden, eta izugarrizko gosea eta golarizkoa eta dena. Eta orduan tenpluan zeuden eskaintzak jan zituzten. Ez eskaintza horiek mespretxatzeagatik, baizik eta ezin bestean zerbatiek jan behar zutelako, pentsatuz jangoikoak ulertuko zuela, eta hori da Jesusek ulertzen eman egiena. Hala zela, zuzen jokatu zutela, errespetoz, egina behizen, eta hala beharrez. Eta horregatik, bizitza mantentzea importanteago zen beste ogi horiek ez jatea baino. Eta hori gutxi balitz, Jesusek ere ulertzen eman egien bere garaikidei, bera larun bataren gainetik dagoela. Hau da, larun bata ez du esaten Jesusek kumplitu behar ez denik, ez die esaten txarra denik. Esaten die, ulertu behar dutela ongi zer esare duen larun batak, ze onola kumplitu behar den ongi zuzen larun batak, baina gainera bera larun bataren gainetik dagoela. Ez zu bakarra hitzez Jesusek hori adierazten, egitez ere adierazten zuen, beste aldiz, halako mirariak propio larun batez egiten zituen. Eskatzen dugu bada Jesusi, guri ere eman dezagula halako mentalidade sakon bat. Jakina, bere legea errespetatuz, maitatuz, kumplitzen saiatuz, baina baita ere, arau garrantzitsuenak beti bereiztuz, zeintzuk diran beharrezkoenak, zenolako ordenean bizitzen saiatu behar daukagu jangoikoaren laguntzaz. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu bereziki gaurkoan lan bila dabiltzan guztien alde jangoikoak eman dezaien lan egiteko behar den osasuna eta bizitzeko behar den lana eskatzen dugu jaunari. Eta gure hildakoen alde gaurko mezaxatuan bereziki gogoan hartuko ditugu Lorentza
Gure kantuek ez dizute zuri egin zaudia gotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta jar guztiok dutatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kabizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok dutatik, hau nire odolaren kaiza da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, ekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau nire odolaren. Hau da, sinutxmenaren misterioa. Horregatik jauna zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren horregia eta salamenaren kaiza, eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristonen gorputzodo bakartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan zankauka mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu mehitasunska Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauko bizteko itxarotenean joan diren gure senideak, bereziki, Miguel Nieve, Lorenza Pelletxea, Mikaela Soroa. Aritzazu zure opegiaren artetan, errokezak izkiko arren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, jangoikoaren amalanila dunak zuarekin, San Jose, Iglesia Valentin, Apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Hone bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alduzuen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutxeari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zegoetan zehara, santu izan bere zure izena, etorre behi zure errenuan, egin behi zure gara, zeruan bezala gurean ere, emailu zure kontatu okian, markatu gure zorrak, gure ere gure zorretea katzen dut izero, eta ez kontan dira, atera gaitzazu kauna, gaitz guztietatik, emailu zu bakea gure motan, zure erronkeriaren eskar, nekatutik garri bizi daitezen eta estualdeetan sendo, betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zailondula. Jesu Kristo gure jauna zure sala apostoluei bakea uzten duzuen nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.